como si estuviéramos en una sesión de doblaje. Estoy haciendo ya aquí el ruido. Vamos a esperar un poco. Pixka bat itxarango dugu, hasi aurretik. Muy buenas tardes. Arratsaldeon eta eskerrik asko gaur gurekin egoteagatik, Isabel Vázquez naiz, eta atsegin handia da gaur zuei denoi ongi etorria egitea gaurko Donostiako zinemaldiko serien jardunaldira. Mahai inguru hau gaur bertan hasi eta itxiko dugu arratsaldean, eta dakizuenez industria departamentuak antolatzen duen ekitaldia da. Bertako hizketaldien atalean sartzen da, eta Europa Kreatiba Desk Media Euskadik ere sustatzen du. Mediak online serien eta edukien ekoizpena babesten du, eta datozen hilabeteetan argitaratuko diren Co-Development eta TV and Online Content deialdiaren bidez publikatuko dira. Eta diru laguntza hoien berri jaso nahi baduzue eta gainerako finantzazioa jaso nahi baduzue, bertako bulegoetako arduradunak atsegin handiz hartuko zaituztete, hemen Donostian gaudela baliatuz eta industriako instalazioetan gaudela aprobetxatuz. Horrez gain, herrialde guztietan dauzkagun bulegoez gain, egun hauetan bertako arduradunak hemengo estanetan topatuko dituzue. Dakizuenez, kursaleko industria area horretan, industria gune horretan daude kokatuta. Jardunaldi honi 2000 efektua belaunaldi baten argazki edo erretratua jarri diogu izena. Berriki, oso pertsona gazte batek galdetu zian zer den 2000 efektua. Haintzen gaztean, oraindikan etzen jabetu zertzen garai hartako, beldur hori. Etzen genuen mende aldaketarekin dena gainbera eroriko zela garai hartan. Eta gaztei leporatzen diegunean, nolabait ilusiotan bizitza. Ez dugu gogoratzen gisa honetako detaileen berri, non momentu batean uste genuen 2000 urtetik aurrera ordenagailuek ez zutela gaitasunik izango, 1999tik aurrera 2000 urtea zetorrela eta dena gainbera etorriko zela nioen moduan. Eta berriki errealitateak erakutsi digu ordenagailuek bai
zenbakietan eta bai letretan ere arin ikasten dutela. Eta hori izango da guk hemen landuko dugun gaietako bat. Espero dugu amaieran egitea aipu batez ere adimen artifizialari, izan ere gai nagusietako bat izango da. Baina 2000 efektu horrek ez du mende aldaketaren beldur horrekin loturarik gure gaurko saio honetan. Telebistaz hitz egingo dugu, noski, telebistaz eta online edukiez. Azken batean, badakigu seriak ere eduki horien parte direla, eta nola aldatu diren gure gatazka, pertsonaia kontatzeko moduak, nola aldatu diren bertako pertsonai eta manifestazio horien guztien ezaugarriak, sorkuntza nola aldatuz joan den. Eta hori izango da 2000 efektua deritzoguna. Nola aldatu den kontatzeko modu hori, narratiba hori, sortzeko modu hori, azken 25 urte horietan. Horretarako gure artean izango dugu Andrea H. Catalán, bea ekoizlea produktorea da. Eta 15 urterekin hasi zen, ni ekoizle familia batetik nator, eta txiki-txikitatik dagoeneko ja sartu nahi duten munduan. Txilen ikasi ondoren, zuzendari gisa debutatu zuen, Nena saludame Diegorekin, eta Espainian Amor y Lujo ekoiztetxea sortu zuen. 2022an Suma Contenten bat egin zuen, eta bera da bertako produktore exekutikoa. Bertan jardun du, Cardo Bin, Bestias de Azul, Maliendre eta Superstar serietan. Cristina Merino, bestetik, Movistar Pluseko jatorrizko edukien zuzendaria da, berak parte hartu du Marbella, Muertos SL, La Vida Breve, edo Poquita Fe. Eta, esperientzia baduzu, ordainpeko hortan, 2000 efektuak ere eragindakoa zara. Lan egin duzu, komisionen editorre bezala, eta diseinu editorialetan eta komunikazioan, beraz, esperientzia zabaleko pertsona dugu. Xabi Zabaleta, gidolaria eta ekoizlea da, Pausoka Entertainmeko bazkidea da, bere azken telesailea arrakasta izan da, eta, oraintxe komentatzen ari ginen, etorri aurretik nik ikusi eta daukat, serie hori bikaina izan da. Euskaraz eta gaztelaniaz rodatu da, filmatu da. Horrez gain Goazen sortu duzu, hasi berriak, barkatu nire euskaragatik, dio, Aitaren Etxea, eta Iesaldiak, gisako telesailak sortu eta etxe dituz. Ni saiatu naiz, euskaraz horiek ondo pronuntziatzen, baina praktikatu behar dut gehiago. Horrez gain, El Basko filma idatzi eta ekoitzi du, Donostia Zinemalean estreinatu zena, eta, ostegunean eta ostiralean izango dugu, asteazken eta ostiralean Belodromoan agertuko da, ikusgarria izango da, Hizketaldi hau, zabala izango da, eta gaiak plazaratuko ditut, gero parte ere utziko dugu, zuek ere eztabaida hizketaldi honetan parte hartu ahal dezazuen, baina polemikarekin ekingo diogu. Horrela, biziari, gatz puntu pixka bat emateko. Izan ere, telebista askorentzat, telebistak ez zuen ezer balio. Askorentzat, Los Soprano estrenatu zen arte, nire kasuan ez behintzat. Asko uste izan du, 89tik aurrera, 89tik aurrera, den aldatu zela, eta batean telebista, gauza onak sortzen zituen zerbait bihurtu zela. Nik ez nuke hitz egingo iraultzaz edota serien urrezko aro horretaz. Baina, iraultza edo garapena, evoluzioa. Nik uste dut azkenean evoluzio batean gaudela, eta hor badaudela bere mugarri batzuk. Ze uste duzu, iraultza izan dela edo evoluzioa? Andrea, aurrera. Nik uste dut eduki begiratzen badiegu, eta lan egiteko moduari erreparatzen badiogu evoluzioaz ari garela. Hasieratik, telebista zuzendariak izaten genituen, eta gero zinemara egin zuten jauzi. Historikoki beti egon da telebistan espazio hori gauza interesgarriak egiteko, baina iraultzailea zer izan da, Los Sopranos seriarekin batera, ikusleek eduki jakinekin duten harreman zuzen hori. Horri esker, telebista kateek eduki ezberdinen aldeko apustua egiten dute. Uste dut hor aldatzen dela paradigma. Eta horri esker orain beste eduki batzuen aldeko apustua egiten da. Eta gero eta konfidantzak gehiago jartzen da ikuslearengan. Eta uste dut hori, bazuk esan dakoa dela, evoluzio bat izan da mugarriekin, edota iraultzailea izan den aldaketa puntu hori barne hartzen duena. Zuen ustetan,
evoluzio oso iraultzailea dela esango nuke, ara idazlea hemen dugu. 2000 efektua aipatu dugu, eta gogoratzen naiz, bazela Millennium, arrakasta handirik izan ez zuen, serie izan zen, baina niri, Twin Peaks eta Karkit gogora, eta hori ere oso ezberdina izan zen, gero etorri zen, Lo Soprano, eta horrek ere asko markatu zuen serien ibilbidea. Uste dut guztiontzat nahiko iraultzailea izan direla produktu horiek telebistaren evoluzio barruan. Nik uste dut ere evoluzioa izan dela. Azken batean, plataforma batean lan egiten dugunean, beti negozioari erreparatzen diegu, eta Los Sopranok HBO-k egindako enkargu bat da. Matthew Weinerrei egin zitzaion, kasu horretan. David Page. Bai, barkatu. Matthew Weiner taldeko kide da. Bai, baina ados, barke. Vale. Azkenean horrek adierazi zuen, berak ezagun zituen jende horien bizimodua, ez? Nolabait auzoko New Yorkeko momentu honetan, makarra izaera hori zuten pertsona horien bizimodua kontatu zuen, bazuen perspektiba arraro bat, baina HBO gorrenaldeko apustu egitera baki zuen. Pentsatuz, boxeoa ikusten zutenak, eta boxeoa ikusteko ordaintzutenak edo, eta pornografia ikusten zutenak, eta Horrenalde ordaintzen zutenak, horiek, zergatik ez? Zergatik etzaile gustatuko makarra batzuen inguruko serie hau. Egia da, kosta egin zitzaiola hasieran seria kolokatzea, itzuli inguru batzuk eman zituen, baina hori izan zen behar bada hasiera bat, ezta? Eta horri esker daukagu gaur daukaguna. Telebista tradizionaletik dator, izanen Matthew Weiner etzen atera arrautza batetik, baina hor, uste dut hori mugarri bat dela lehen, serie asko ikusten genituen, asko osonak ziren, narratiba bikaina zuten. Etorri zaitoren txigogora Monarekin ikusten nuena, Max, eta ez dakit ikusten zuen hor medikuen serie bat zen. Bai, hori, Robert Altman, pelikulakoa zen, bai, gero etorri zen pelikula, baina telesaila bera, serie horrek errekorra dauka, oraindik ere. Izan da telebistako fikziozko emisiorik ikusiena, eta uste dut, Estatu Batuetako xerraren 93%, ikusten zuela, hau da, hori ikusten zuten, 12 denboraldiren ondoren finala ikusten 93% zeuden. Bai, eromena izan zen, eduki hori, erabaki zuten, pixka bat igotzea, gradu bat gehiago ematea, eta horrela, helduei zuzendutako edukia sortu zuten ordainpeko telebistarentzat, eta uste dut hori izan dela evoluzio hori, eta orain gaur egun plataformek eta 2000 urtetik aurrera ere aldaketa hori bizi izan dugu, eta hor aldaketa izan da autoreari, berari, ahalmen hori ematek. Eta orduan autoreak berak erabakitza, zer iritsiko den publikoaren gana, eta berritu, zer izango den berritzailea, eta azken batean gero plataformek edo markek ere beren izaera markatzen dute hori esker. Gero, aipatuko dira, aipatuko ditugu David Chase, Canal Plusek eta Movistar Plusek izan duten influentzia ere bai, HBO zer izan den, eta bere eredua ere bai aztertuko dugu. Baina, Amerikako paradigmari erreferentzia egingo diogu etengabe, izan ere bertatik abiatu da, egia da, Espainian beste eredu bat daukagu, eta herrialde bakoitzak dauka bere evoluzioa. Baina, uste dut, esan dezakegula, kasu honetan, 21. mendeko ezaugarrietako bat izan dela, Amerikako eredu horren estandarizazio hori. Egia da, eta esan dugu, Los Soprano izango dela 21. mendeko mugarri handienetako bat, telebistari dagokionez. Baina nola lotzen da hori aspektu teknologikoarekin. Iruditzen zait hori ere aipatu dela. Hor batetik badaukagu kable bidezko telebistarena, hau da, ordaindu egin behartzen, edukia jaso ahal izateko, eta ez ziren FFP-ren arabekoa, hor da, kasu honetan, Estatu Batuetan kable bidez, gero interneta ere badago, eta deskargak ere badaude Espainiako kasuan, deskarga horiek garatu zuten, plataforma horiek garatu zuten, batez ere Espainia mundu osoan, noski, baina hemen Espainian gehiago. Nola ikusten duzu zuek teknologiaren aldaketa hori, eta ze lotura dauka teknologiarik edukien egokitzarekin? Nik? Nire ustez, Canal Plus, zuk ere aipatu duzu, mugarri izan zen hemen,
gogoan dut etxean, nire gurasoek Kanal Plus zutela. Eta igandetan, denek Friends ikusten genuen, elkartzen ginen, Los Soprano de Friends ikusteko. Eta egia da garai hartan denek ez geneukan Kanal Plus. Gure etxean zegoen aitari futbola gustatzen zaiolako, amari seriak, baina kasu horretan Friends ikustea edo Los Soprano ikusteak elkartu egiten gintuen guztioko. Eta Kanal Plus ere aldaketa bat izan zen seriak ekarri zituelako ona. Tele5 edo Antena 3ek ez zuten izaten besteko sarbiderik eta hor ikusten genituen serie ezberdinak eta gero, pirateriaren kasua dago, baina ezin da horretaz hitz egin, ez da? Bai, noski. Uste dut ezinbesteko elementua dela Espainian. Operadore guztiek esaten dute, duela urte batzuk filminek bere 5 urteak bete zituen. Eta hor, goiz osoa eman zuten horri buruz hizketan nola eguneratu zen edukia, arrisku hori aurrean ikusi genuenean, bai, egia da. Aurkitu nuen, duela gutxi, guk elkar ezagutu genuen uneko argazkia. Garai hartan, Isabel, serie zaleen talde bateko zen, eta geratu egiten ziren, serie buruz hitz egiteko eta garagardo bat hartzeko bere garaian. Eta guk jakin genuen, horren berri, eta, gure lagun komun bat genuen, eta ezakit zer estrenatu genuen, gels edo, pentsatu genuen, hau gustatuko zaie. Eta bertara joan ginen, Kanal Pluseko exekutibo batekin, buruzagi batekin, eta noski, non ikusten zituzten hauek denak, bertako serie guztiak hor ezagutza handia zegoen, izan ere guko, eduki batzuk ezagutzen genituen, baina haiek denak zuten, eta hor bagenukan, emule, eta bertan egiten genituen deskarga horiek, eta genero hori guzti hori, hau da, zuk zerbait daukazunean, azkenean, kontsumitu egiten duzu, ez? Gehiengoak behintzat hor baduzu, erabili egiten dugu, noski, aukera horri izanik, hor baldin badaukazu atal bat, zuk atal bat baduzu ikusi egiten duzu, baina 3 baldin badauzkazu, zergatik ez dituzu 3ak ikusiko. Orduan, noski, bintzea ere hortik dator, azkenean lotura horietatik, emuletik, deskargetatik, eta bar. Eta hor, belaunaldi jauzi bat ere badago. Izan ere, batzuk genekien non deskargatu, edo genezkan lagunak non deskargatu zekitenak, eta guk ikusten genituen, serie guztiak behar bada, helduago zirenek ez zuten horren berri. Eta niko goratzen naiz asko esan nik ateratzen dituzue serioiek denak, eta igual ez dituzten ezagutzen aktoreak, eta bar, behar bada 20 urteko belaunaldiarentzat aktore batzuk oso ezagunak ziren, eta helduagoentzat erabat ez ezagun ziren aktore horiek guztiak. Orain badirudi denok ere berriro ere antzeko plataforma kontsumitzen ditugula. Baina bere garaian, hor bazegoen diferentziarik deskargak egiten zituztenen artean, eta telebista tradizionala jarraitzen zutenen artean, beste ritmo batean, edo eta serie horiek ikusten zituztenak. Nik aldera egin behar dut. Deskargak zein urtetan egiten ziren hemen? Ni 2008an iritsi nintzen Espainiara, 2002-2003, 2003an dagoeneko deskargatu ziteken, bai. Venezuelan ezberdina zen, Niko gogoan daukat 2004 urtea, batez ere, izan ere urte potentea. Izan zen Perdidos, House, sartu ziren, hor oso serie potenteak sartu ziren, eta, orduan, las chicas de oro incluso deskargatu ziteken hori ere, zegoen, telebista konbentzionala gustatzen zitzaionik. Baina dena hor zegoen, filmak ere bai. Pentsa, hori zen ikaragarrizko festa. Gero Netflix iritsi zen, eta hain erraza zen, bertan kontsumitza zergatik deskargatu. Gure kasuan, zegoen Sony Entertainment Television izeneko kanal bat, eta Latinoamerika osorako katea zen. Eta hor denetarik zegoen, Felicity, Grey's Anatomy, denak hor zeuden. Eta hori kombinatzen zen Chilicomic. Bai, hori lineala zen, bai. Eta hemen zer gertatzen zen, batetik doakoa zen, deskarga horiek egitea, eta bestetik, doakoa, horre, kako txartean, gero hitz egingo dugu. Eta bestetik, guri aldatu egin ziguten programatzeko modua. Izan ere, nik esaterako HBO erosi dut gelsekin. Nik hor gels erosi dut HBO-n esaterako. Baina HBO-n, igandetan emititzen da. Eta guko, ze epe daukagu. Hemen ikirudetera badaukagu tarte bat, ez da gano, baina zertarako emulen egongo da bihar. Eta nun?
bai, noski, han estrenatu bada, dagoeneko, itzuli egin behar da. Ez zegoen denborarik behar bada doblatzeko, baina azpitituluetan egiten da, eta horrengo gunen eman behar genuen, mintzat azpitituluekin, eta hor bat batean zer berehala egin behartzen dena, eta TXT horiek berehala sortu behar ziren, eta bar. Beraz, programazio hori pentsatuta zegoen, futbolarekin zenbarekin betetzeko, eta bat batean hor, seriak sartu ziren programatzailearen seme-alaba tuntuntza, ze hor azkenean baldintza zen zer zegoen estatu batuetan eta zer ekarri behar zen lehenbailen ona. Gutxienez, ikusteko, hemen guk bageneukala, hori da garrantzitsuena, hemen ere izatea plataformetan. Bai, askok subtitulatu egiten zuen, eta voluntarioki egiten zuen lana zen, eta berehala azpititulatzen ziren, bai. Nik interneteko subtituluekin ikusi ditut, eta jende askok DVD horiek diktaketen bidez egiten zuen, eta nola, eta hor atera ditut, eta zuzentzailea pasa, eta listo. Bai, orain adimen artifizialak egingo du, bai, eta hola doakigu. Iritsiko gara, ez aurreratu. Lehen, serieak, Las Chicas de Oro behar bada salbuspena izango da, hor Harris beti izan zen beste gainean nabarmentzen, autore gisa, eta pertsona hori, oso atipikoa zen. Baina telebista tradizionalak, zen Kanel, Boixo, edo, hor bazeuden, edo Fontana, hor, nabarmentzen hasi ziren autore batzuk horra agertu ziren. Baina, esan dezakegu, hau, Matthew Wayne, epatu dugu, David Chase, epatu ditugu, autorearen aldia dela esan dezakegu. Hor egon da, errebindikazio bat, eta gidoigileek ere idazleek ere esan dute, hor erdigunan jarri den figura hori serien kasuan bentsat, hor dago. Nire ustez, uste dut, baietz, telebistan badakigu idazlea, sortzailea da agintzen duena. Gero zinemagintzan zuzendariak hartzen du behar bada errol hori, baina telebistan nire ustez gidoigileak idazleak eta Venezuelan telenovela daude eta hor badauzkagu autore idazle batzuk eta beti hor egongo dira, 150 kapitulu idazten dituzten horiek, eta, orain horiek dira nagusi. Bere garaian, Venezuelako telebista zen denok engantxetutak gauzkanak. Nik gogoratzen dut Topazio, Ana Rosa Cristal, Inés Duarte sekretaria. Nik telenovela asko ikusi dute. Eski Venezuelako telenovelak. Rubi, bai. Eta gainera, txiroa zen, pobra zen, eta hor, Venezuelan zate baterako, iritsi zen lehen telenovela non Maitasun gatazka zaratago kaleak kontatzen hasi zen eta kaleko arazo politikoak eta barne hartu zituen telesail bat izan genuen. Por estas calles izan zen. Eta gero, uste dut igontzen beste saiakeran bat, eta gero ja Betty la Fea iritsi zen, eta esan genuen, Kolombiak hartu zuen hor erreleboa, eta esan zuen, nik hau kontatuko dut, eta ona. Autorea, nola ikusten duzu, Xabi? Hor badaukazue iraultza bat horretan, Los Soprano iritsi zen, The Wire, uste dut, lehen ere aipatu dira Twin Peaks, uste dut horra autoreak garrantzi handia zuela. Eta aipatu duzuen moduan, serietan, idazlea, bera, da bidea markatzen duena. Eta zineman behar bada zuzendaria. Hemen denbora gehiago behar izan dugu. Ari da, hori, iristen, pixkanaka, uste dut orain Movistarrek garrantzia ematen diola autoreari, baina beste plataforma batzuk gutxiago, eta ekoizle batzuk ere gutxiago. Baina, Movistarren ere, esan dezakegu, Movistar urteetan izan da, zuzendarien aldeko apustu egin duena, autoreen gainean. Hor badago, figura hori autorena, baina azkenean zuzendarien jarri du pixu handiagoa, eta zuzendariak hartu du, ingururi, bai. Baina hemen gidoilariak ez ziren hain ezagugarriak, eta plataformak behar dute izen ezagun bat, saldu behar baldin bat dute.
eta zuzendariak beti izan dira, ezagunagoak eta errazagoa da, ez daki zein, zuzendariaren serie basaltzea, nahiz eta behar bada 2 kapitulu bakarrik zuzendu. Eta, hori errazago izaten da, Diegoren serie bat, Kristobalena, edo eta, iruditzen zait, bai, hain dira ezagunak ja, izen ez ezagutzen ditugu, asko, esan beharko diogu ez izenen. Bai, orain ere, aipatzen dugu, duela urte pare bat, bazen, Akin Noaikien Bibaren urte muga izan zen. Eta sereik ikusten genituen garai hartan, lankide batek elkarrizketa oso interesgarria egin zion Alberto Caballerori, non kontatzen zituen, serien inguruko hainbat gauza, eta azkenean hori dena liburu batean plasmatu zuen. Nik irakurri nuen hori, Javi, bai. Eta hori da, Akin Noaikien Bibaren historia, liburu bikaina da, bai. Ni hori irakurtzen ari nintzela, pentsatzen nuen, nola da posible, Alberto Caballero ikaragarri ezaguna ez izatea, eta bere arreba ere bai, noski. Azken urte hauetan, badakigu hauek plataforma guztietan sinatzen dutela, eta ederki doakie, eta gainera sare sozialek ere ematen diete ikusgarritasun gehiago, eta gainera jarraitzaileekin aurrez aurre hitz egin dezakete. Eta, hor, holtza gainean dozkate, baina Estatu Batuetan, seguruenik, horiek arrakastan diago lukete, bai, baina Muertos SL-erekin esate baterako, eta gainerako beste serieekin, ordainpeko plataformetan, hor, saiatzen dira autore den zerbait egiten, eta komedia egiten saiatzen direnak, ez da. Bai, gainera Jose Luis Morenoren hilobak ziren, Bai, nahiko zaila da dagoeneko zerbait, nolabait zerbait sortzea, zerbait potentea sortzea, Akin Noaikien Biba eta La Casa Vecina esate baterako, edozein autorek nahiko luke sinadura hori izan, gure kultura honetan. Alberto eta Laura aipatu ditugu, eta oso ongi datozkigu orain zubi lanak egiteko. Generori dagokionez, badakigu hor bazegoen liburu bat, nolabait lehen sortzaileen labealdi horretaz hitz egiten zuen, eta denak gizonezkoak ziren. Eta hor, gidoi areto hiek, erabat maskulinoak ziren, gizonezko ez beteta, eta nolabait ikuspegi oso, gizonezkoena zuten, baina telebista, etxeko tresna bat da, eta emakumena da zen garai hartan, eta etzekoen beste prestigiorik. Zuen ustez, badago, benetan, prestigioarekin lotutako alderdi bat, uste duzue telebistaren prestigio hori maskulinizatzen den momentuan hartzen dela, gero ikusiko dugu nola sartu den emakumea aurrera, baina lehen labealdi horretan, ote liteke prestigioa maskulinoak emata, ez dakit nire asmakeria den, Matthew Weiner, Vince Gilligan, Michaelek ere, hor, 4 emakumerekin Sexo Nueva York idatzi zuen. Noski, Estatu Batuetan Xonder ari da hor gauzak egiten. Bai, oraintxe ari gara ikusten 2008, Grey's Anatomirekin, bai, eta atzeko atetik. Bai, prestigioa zerbait maskulinotik dator, edo status quoa da, eta hori horrela da, eta gune hartan behar badaitzen, pentsagatzeko modukoa etzegoelako figura ezagunik, behar bada, prestigioa maskulinitatetik dator, edo bestela, baliteke prestigioa garai harta posible ez izatea. Bai, nire ustez, telebistan eta beste telebista batzuetan ere, asko kostatu zaigu emakumeak bulegoetan ikustea. Denbora pila bat behar izan da. Eta egia da, departamentu batzuetan adibidez komunikazioan, marketingean, hor, ohikoagoa zen emakumezko buruak egotea, baina enpresetako muinak zegoen departamentuetan, hor ikusi behar zen, adibidez operazioen departamentuetan zenbat emakume egongo ziren, Espainian, oso gutxi. Zuzendari nagusiak,
finantza zuzendariak, edukien buruak, programatzaileak, programazio buruak behar bada hor bai. Baina erosketak ez. Bai, buruei buruz ari gara, noski. Bai, orain urruti dagoela iruditzen zaigu. Baina hori oso ohikoa zen. Adibidez, aurkezpen bat zegoenean, bileretan, marketingeko eserlekuan bakarrik egongo zen emakumezkoa. Erdi isilik egongo zen, eta baztertuta, bai, eta koiekin, joaten ginen, eta pixkat altuxagoak izateko, ezta? Ekoizleak, gehienak, behintzat nik ikusi ditudanak, gizonak ziren, ekartzen zituzten emakumeak beraiekin, baina emakumeek ia ez zuten bileretan hitz egiten. Ez baginen gero gauzak antolatzen gelditzen, baina gauza garbira pasatzera gelditzen ez baginen behintzat. Bai, nik uste dut hori gertatzen zela, espaziorik ez zegoela. Eta gero gizon atormentatuaren eredu hori hor dago. Prestigioa nondik dator? Hor ikusi behar da, gero egunkarietan azten da, horri buruz hitz egiten, egunkari horiek buruak gizonezkoa dituzte, eta konturatzen dira, telebistako seriak gustatzen zaizkiela, momentu batetik bestera, eta behar bada hortik etorri liteke, lehen aipatzen zenuten. Telebista hasieran lotzen zen emakumezkoekin seriak, eta emakumeen kontuak ziren, baina gero, batean, pixkanaka serie batzuk izan ziren gizonezkoen gustoko, hasi ziren gustoko izaten, eta hor egunkariak hasi ziren arreta jartzen seriei. Eta hortik etorri zen prestigioa, segura asko. Noski, maila altuagoko postuek, adibidez irratietan, komunikabideetan hor gizonak zeuden, eta esango zuten, ara, hau guai dago. Eta hortik etorri zen, behar bada, prestigio hori. Bai, ematen du lehenago telebistarik ez zutela ikusten gizonek, hori absurdoa da, noski ikusten zutela, baina ez zuten ikuste hori txalotzen edo, ezta? Telebista ez zuten txalotzen, bai, hor, bestale batzuetan ematen zuen, serie batean, goten baldin baziren mafiosoak edo zetak, orduan bai, gustatzen zitzaien, ez? Edo, bestela ez, hori seriotzat hartzen zen, baina gainerako dena ez, ezta? Hor prestigio bat zegoen kasu horietan, adibidez, Canción Triste de Hill Street, Policías de Nueva York, horiek bai ziren beste genero batekoak, Expediente X bezalakoak, sektore horretakoak, ezta? Baina zinemagintzaren hartu zuenean, ez zuen edukiaren mugarik, hori gertatzen bai da, kableko telebistarekin ez da. Zuei zer iruditzen zaizu, orain bai, goazen pixkat aurrera. Zein dira izenburuak, hau da, zein izenburuk dute emakumezko egileen ikusgarritasun gehien eman dutenak? Zuek zein egile hartzen dituzue hor labealdi nabarmentzat izan daitezke hemengoak edo amerikarrak edo. Hortxe daude Lena Rich, Issa Rae, Michael Lacole, hor daude beste hainbat ere bai, nola da kapi, Sally Wainwright, hoixe bera. Bai, argazki badut bere idazmaian, bai, urtero kontatzen dut. Berarekin, ez? Ez, bai, baina begira. Aukera izan nuen berarekin hitz egiteko pandemian. Begira, ze ongi, bai, hitz egin nuen berarekin. Nahiko nuke Sally Wainwrightekin argazkia edukitzea. Shona Wright, oso emakume indartsuak, potenteak, Shonda Land, imperioa da. Eta gaur egun jende askoren ekoizpenak egiten ditu, baina egia da, kostatu dela, hitz egiten goazen neurrian, ari naiz pentsatzen, bai, pixkanaka bat hemen eta hemen mapan pixkanaka agertzen ari dira. Eta streamingaren munduan, ekoizpenean, mundu guztia edukiak egiten ari da, eta hauek ostera dira salbuespenak. Bai, Espainian ikerketa bat egin da, duela gutxi, koordinatzailea Mentxe dabil, gidoilariaren ofizioa Espainian, esan nahi du, kontxik egin du, hemen eserita dugu. Eta hor datuak ematen dituzte, datuak errealak dira, hau da, emakume gidoilariak dira 130. Hori da, zifra, ez da? Bai, hori da, zenbaki absolutua, beraz, horrek erakusten digu, hau da, ikusten badugu, arrakasta zein den, ikusten badugu eskolako arrakasta zein den, oso alderantziz da, ez da?
zein dira izenburuak zuentzat? Hau da, referentzia markatzen dutenak zuen iritziz. Girls, adibidez, iruditzen zait, eta feedback ere, bai. Aukeratu beharko banu bat, pasadat iruditzen zait, baina girls, bera, iruditzen zait markatu egin duela. Bai, gainera orain ari da rekuperatzen, 20 urteko pertsonek orain ikusten dute. Bai, ongi zahartu da, nik ez dut berriz ikusi, baina bai, bere garaian girls, jendea asko harritu zen, Friends egin behar bada, Friends eta Girls egiten da konparazio hori beti, ez da? Friends beti 80ko hamarkadekoa da, laguntasunari buruzkoa, baina beste modu batekoa bat, originala, eta iruditzen zait hor Girls mugarri bat izan zela, era bat. Niri polita iruditu zitzaidan Girls idatzi zuenean egileak, 2012an edo iruditzen zait, 23-25 urte zituen. Eta gizon bat zen bultzatzailea, ez da, bai. Bakarrik ezin duzu, laguna behar dituzu. Bai, gertatuko zitzaizuen, nik hori ikusi nuenean, pentsatu nuen, baina zertan ari da? Emakumea, zelulitisa erakusten. Hori da, hau da, hasten direnean larroa jotzen, labankatan, etengabe, eta pentsatzen duten, gaur ez doaz gauzak ondo hor, eta hizketan hasten dira, eta esaten duen zerari da gertatzen, nire mutilaguna jaiki zen, eta ez zen berriz agertu nire ondora, serie horrekin oso angustia handia sartu zitzaion. Noski, mutil batek bai, egin zezaken, mutil bat bazinen, adibidez Homer Simpson bazinen, baina Elena Garzan ezin zen izan persona lodi bat zelulitisarekin, eta bera joan zen bi ataletan, poliki hori dena apurtu zuen, oso azkar eta oso modu inteligente batean, eta gainera izugarrizko pozarekin, eta denak desarmatu bintuen, ez da? Nik uste dut hori dela sortzaile, 2000ko 1000 urteko sortzaileen eredu bat, horrek bai sortu duela eredu aldaketa bat, gure pertzepzioan nola kontatzen dugun, zer nolako askatasuna dagoen, hau da, ez ditu gauzak egin behar zuri gustatzen zaizun bezala. Batzutan kostatu egiten zaigu ere burua konozitzea, baina hori horrela da, ez da? Niri bai, iruditzen zait hori horrela dela. Eta gero irakurri dut, 2023tik berriz ere jendea TikToketik hori berreskuratzen ari dela, eta pandemian zen bezala, bai, dena gaizki zegoen, eta gau batean jarri nuen, panikoa Central Parken, ez da? Hori da, Al Pacinoren lehen pelikulari referentzia egiten dion atal bat da. Hor agertzen da bote bat dagoela, hor Alison izeneko pertsonaia batek bere mutil ohia aurkitzen du, eta dantzan hasten dira, eta denak bukatzen du paniko hutsean, ze gero ikusten da, bera mutila jonki bat dela, eta ikusten da maitasun istorio bat, erabat puskatua dagoena, ezta? Bai, gainera oso omenaldi zinematografiko polita da, ezta? Aipatzen zenuten Micaela Coel, adibidez, ez dakit nork aipatu duen, zuk zeuk. Bai, kontatuko diguzu, serie horri buruzko zerbait, ez da horren ezaguna? Bai, emakume hoiek ere datoz Elena Dunham-en guante hori hartzera. Eta interesatzen zaien horri buruz hitz egiten hasten dira. Batez ere emakume horiek dira emakume afroamerikarrak biak, eta hasten dira hizketan beren errealitateari buruz. Eta horri esker, hori da, are argiagoa, ez dago referenterik, eta hasten dira Insecureko komedia guzti horretatik hizketan, eta Micaela Coel hor dugu, eta serie hori benetan izan zen izugarria. Hor hitz egiten zuten emakumeon gaiei buruz, erabat isilduta dauden gaiak dira, eta niri iruditu zitzaidan oso obra monumentala egin zuela. Gero pista galdu diete, egia esateko, Eta beste bat aipatuko nuke. Eta izen egin oso gaizki nabil gaur, Orange is the New Black.
Hori da, Jenny Cohan, bai, markatu, bai, ahaztu zaigu izena, eskerrik asko. Pentsatzen ari nintzen, Aaron Spellinek buru altxatuko balu, esango baliote emakume afroamerikar beltz batek bortxaketei buruzko film bat egingo zuela estatu batuetan, izugarrizko sustuarekin hilgo zen. Eta beste kontu bat, salbuespenaren kontua, bakarra, dina dana, megakontratu literario bat sinatu zuen, seriaren ondorengo arrakastari esker, gero onartu behar izan zuen, bere gorputzari buruz bota zizkioten guztia, gero gaixotasunekin arazo bat ere izan du, baina orain, serie bat estrenatu du oraintxe. 10 urte pasatu dira, Girls estrenatu zenetik. Industriren lehen kapitulua reeditatu zioten osorik. Gizonezko ziren bi sortzailek. The Bridge, Fleabag da, zuek esaten zenuten, da gidoilarien arteko bileretan gehien aipatzen den izena. Zergatik ez didazuek hartzen Fleabag berri bat? Ez didazulak erosiko. Fleabag nahi duzu, baina ez didazu arriskuri hori hartuko. Kontua da. Hor, hainbat gauza egin ditu, baina ez du lan berri bat egin, berea izango dena, ez dena izango aurreko bezalako egonkitzapen bat. Ez du berriz beste serie bat egin berea. Danny Gloverrekin idatzi zuen, eta Danny Gloverrekin gelditu zen bere arrakastarekin, ez da? Bai, berak beste zerbait idatzi zuen, Indiana Jones idatzi du. Eta James Bonden parte hartu zuen, bai, hartu zuen parte, bai. Baina Danny Glover gelditu zen hor, bai. Bai. No sé si es verdad que seguir... Tira, hor badaude mugarri handi batzuk eta horrei jarraitzea zaila da, baina emakume izate hori bada, salbuespena, badago eredu bat, bai, grazia egiten zidan, lehen pentsatzen ari nintzen, Girls eta Fleabagen artean pasatu den denbora luzea izan da, baina bat eta bestea ikusten duzunean, aldaketa ugari zegoen, ez da? Bata britanikoa da, bestea ez, bai, eta gainera, oean hasten ziren, horre ere, ez da? Bai, lehen 5 minutuak, Fleabagenak, benetan hor gelditzen zara, zugarria da, Obamarekin, gainera, ez da? Bai, zugarria da, eta hasten da esaten gainera lehen esaldea da. Sexu praktika oso esplizituak, aipatzen ditu. Bai, horren handia aldaukat, eta horrelako gauzak esaten dituzte, ezta? Bai, iruditzen zait hor, badagoela pertzepzioa pixka finago, baina iruditzen zait hortik gertuxeago gaudela. Horregatik esaten dizuen, gu jasotzen ditugun proiektuetako asko. Gu proiektu asko Fleabag dute referentziatzat, eta ni, ez egoan izango duzuen, estena batean, aitak hitzaldi feminista batera bialdu zituzten Fleabag eta bera anaia. Bai, altxatu eskua zen eduzue, 5 urteko bizitza edo gorputza eskultural bat edukitzea eta behaiek altxatzen dute, ezta? Hori asko aldatu zen, Girlsetik, bai. Egia da, pertsona bakarra benetan boterea duena, da telebista tradizionala egin duena, eta da Xona. Impronta du, bere seriak izugarriak dira, eta Sorkinek ez bezala, telebistatik joan zen eta zinemagintzara joan zen, bestela kokaina gehiagi hartzen zuelako, berak firmatzen zuelako dena, baina emakume honek delegatzen du, eta gainera errespetu asko dauka. Berak idazten duenean sinatzen du eta ekoizle da ez duenean idatziz da, bai oso ongi desperentziatzen du, errespetatzen du. Hau da, zuk berak zer sortzen duen eta berak zer produzitzen duen, bai, eta inperioa sortu du, beren markatik abiatuta, gauzak kontatzeko modu horretatik, ez da? Eta lehen, Jane Ruperri buruz, 2008an gogora ezagun, Admia Grey udan estrenatu zuen, eta medikuen serie hori sartu zuten, ikusteko zer gertatuko zen, eta lehen temporalde horregatik zen laburragoa. Azkar produzitu behar izan zutelako,
Beraz, Lina Dunhamekin, Micaela Coelrekin zerikusia duen zerbait. Fleabag fikzio bat da, baina hor badago beste gai bat, lehen aipatzen ari ginena, eta da autofikzioaren gaia. Zuentzat, uste dut zuk aipatzen zen idala, ez da, Master Non, beste fikzio batzuk ere bai, ez da? Bai, ari ginen birrikusten, bai, orain ari gara inpudiziaren garaian, orain hori kanporatzen dugu. Bai, nik uste dut orain beste bira bat ematen ari garela, sare sozialetan ari naiz pentsatzen, bai, izan duten bilakaera horretan duela gutxi arte, behar bada ez nuke sare soziali buruz hitz egin beharko, ze ez naiz egile hor, ibiltzen naiz kuskuxatzen, ez dut edukirik sortzen. Baina, adibidez, Instagramen gure argazkia jartzen genituen, gero estrainaldira joan, eta guk argazki bat ateratzen genuen. Eta orain, Instagrama gehienak dira oso impersonalak. Adibidez, Donostian nago, eta ikusten dut kursaleko argazkia, baina gero ez gara gehiago agertzen, ez da? Iruditzen zaitor bilakaera bat dagoela. Nire aurrek adibidez, txikiek ez dute WhatsAppean bere perfil argazkia. Zergatik ez duzu profilan argazkia jartzen, ez? Bestela norbaitek hartuko dit eta meme bat egingo dit, zer? Esaten dienik. Beraz, bai, nik uste dut orain hor gaudela salto berri horretan duela gutxi arte, ostera, pintzat, eta oroar iruditzen zait, proiektu jasotzen dituzten pertsonek, proiektu askok lotura zuten autofikzioarekin, hau da, norbere buruaren historia kontatzea, norbere buruaren historia kontatzeko beharra, eta hor Fleabagen erreferentzia asko ikusten ditugu. Lehen urte hoien referentzia Master On ere bai, hau da, nire bizitza horrelakoa da, baina ez naiz horrelakoa ere bai. Bai, Louis C.K. ere aipatu duzu, aipatu behar zen, Kristinak eta nik badugu izugarrizko grina serie horrekin, ez da? Bai, niretzat bera da komedien arteko onena. Bai, eta gainera Woody Allenek bizi guztian egin duen hori da. Louis C.K. badu gutun bat, Woody Allenena bere bulegoan, eta altxor bat da, esaten du Woody Allenek ikusi du nik egin dudan zerbait, uste dut Blue Jasminen agertzen zela. Baina noski, olako norbaitek arreta jartzen baldin badizu, izan ere bere obrak Woody Allenekin zer ikusia dauka. Bai, New York berak kontatuak, baina bere beste realitate desberdin horretatik, ez da, bai? Iruditzen zain, pisuak merkexeago direla, bai. Eta bestea nola zen, beste seria, Oreinarena, bai, Mi reino de peluche gaztelaniaz, bai, horrek ere kontatzen du historia propio bat eta trauma bat, ez da? Bai. Dakizuen bezala, iazko ezagunena izan zen Netflixen, Josh Gad, da, egilearen autorea, iruditzen zain, hasten ari naizela orain izenak, baina tira, bai, iruditzen zait, egile eskoziarra dela, gidoilari izana urtetan, bortxaketa jasan zuen, eta idatzi zituen hortik aurrerako gidoi batzuk. Eta izugarrizko trauma izan zen, eta bai, gainera, zegoen komedia itxura batekin egina, baina gero gauzak ikusten zen txarrera joaten zirela, ezta? Jaime Tenantz ere, asko interesatu zitzaidan autofikzioari buruz, New York ezagutzeko beste modu bat, baina ez Woody Allenen estilora, beste modu batera. Eta gainera formatu divertigarri bat zuen, gizon bat zikoan marihuana banatzera leku desberdinetara, kameran gelditzen zen, persona horien bizitzetan eta gero atera egiten zinen, eta orduan oso zerbait oso harina zen, zerbait batzutan oso dramatikoa, eta formatu horren atzean bazegoen istorio bat, senar emazteak izan zirenak, gero lesbiana zen, gero hori dena kontatzen dute beranduago, eta uniberso hori dena niretzat zoragarri izan zen, disfrutatu nuen. Eta autofikzioa oro har gustatzen zaigu, eta guretzat, gure taldean gustatzen zaigu, adibidez, Kardo, adibidez.
kontatzen dizutenean aurrez aurre zauden pertsona horrek bere historia kontatzen dizunean, hori gustatzen zaigu. Adibidez, nik beti esaten dut, 100% izan behar dela. Hau da, hor egin dugun lan batean, Los Javisetik parte handi bat hartu dugu, gero beste lan batean Nacho Vigalondoren parte bat ere bai. Pues a propósito de los famosos... Autofikzioaren alorrean, hor badaude pertsona ospetsuekin, hor egilearen autofikzioak bere burua erakusten du den bezala, baina noski egile bakoitzak bere personalitatea erakusten du, bere bibentzia fikzioan, modu impudikoago batean, hau da, ni hori naiz, bere burua erakusten du. Baina gauza bera gertatzen da famosoen bizitzen bersioekin, adibidez Jorge Sanz, ez? Hor, que fue de Jorge Sanz izan zen serie aitzindarietako bat une hartan. Une hartan Canal Plus gainera zen Espainiako HBO. Eta hori gainera hango totemek aitortutako zerbait da. David Truebak proiektu hori ekarri zuen, eta bera den moduan, gustatu zitzaigun, ez da? Bera den moduan ekarri zuen bere izaera horrekin. Eta Joaquin Phoenixek pelikula bat egina zuen, I'm Still Here izenekoa. Eta zen dokumentari bat, bere buruari buruz, oso muturrera eramana zen, eta guri grazia egiten zigun beste referentzia batzu zituen seriak, baina grazia egiten zigun erreferentzia horrek. Oso gauza moderno ematen zuen, eta berehala sartu ginen, eta beti kontatzen dut, espero dut ez dela inorra sarretuko. Lehen kortea ekarri zuenean, taldeen aurrean erakutsi genuen, eta jefe batek esan zigun, asko gustatu zait, oso ongi dago, eta noizko ongo da postprodukzioa prest. Eta esan genion ez, seria horrela da. Bai. Dokumento faltsuaren kontua, bai, Ignatiusek ere gauza bera izan zuen, ez da, antzeko zerbait, bai. Bai, izan da, izugarrizko maisulana, Emmy bat irabazi zuen, hori sinestezina izan zen, eta, bai, hildo horretatik doa bestea ere. Jury Duty duela gutxi, Ilmazek bere buruaren papera egiten zuen, epaimai bat aukeratzen zuen, errealitatea fikzioaren arteko serie honetan, baina nik uste fikzioa zela, esaten dutela, ez dut sinisten, realitate parte bat dagoenik. Eta gero, Friendsi buruz ari garela, Friends serie horretan, Mark LeBlanc hartzen zuten Alt LeBlanc, eta berriz lanik egin nahi ez duen izar dekadente batean bihurtzen dute, ezta? Bai, hori da, gure hitzen bezala, ezta? Bai, hor kameoak eta bazeuden, baina kameoak ziren, hori da, justo de estudioan ari nintzen pentsatzen, bai? Bai, justo ere, pentsatzen ari nintzen, saria dedikatuko tezuen, txiste bat egingo tezuen, azkenean ez zuten egin. Bai, sare sozialetako inputizia horri buruz aritu gara, egia da eragina duela gaur egungo telebistaren errealitatean eta dokumental faltsuen kontua ere hortxe dago. Iruditzen zait, hor, serie aipatuenetako bat, zuek ere aipatu duzue, izan da The Office. Guretzat, The Office da eta proiektuak aurkezten dizkiguten pertsona askorentzat referentzia handi bat da sitcom guztientzarako eta Caballero Anaiarreben lanetan The Officeetik asko dago, oso fanak dira. Eta nik uste dut hor azken urteotan ikusi ditugun sitcom horietan badagoela ezagugarri hori. Nik ezagutzen dut jendea gaizki dagoenean The Officeko atalak ikusten dituela. Da, pilula moduko bat. Eta gogorarazten zidan kaballerotarren lanaz, da? Ze haiek ere sortzen dituzte pertsonaia oso eroak, askotan pertsona txarrak, baina aldi berean tratatzen dituzte
pasioz eta ulertu egiten dituzu, eta maitagarria dira. Ze komedia hori maitasunez egina dago, ez dago goitik begiratua. Eta horregatik dago hurbiltasun bat, bai galtzaile dira azken batean, eta horriekin gehiago empatizatzen dugu. Miserable batzuk izan arren, ezta? Bai, mizkinak izan arren hori horrela da, bai. Eta bitxia iruditzen zait. Eta gainera iruditzen zait, hori dela gaur egungo komedien ezaugarri bat. Bai, eta gero rehearsals deritzon horiek daude, ez da? Ez dakit horiek daude hor erdian. Ez dakit diren dokumentalak edo ez zuzara ditua. Ez dakit ze genero da hori. Ba, nik ez dakit horri izenik jartzen, ez daukat idearik ere, baina bai, pentsa ezina da hori gertatu zela, Behar bada David Lynchek kontzebitu zuen hori, ez da? Bai, iruditzen zait Twin Peaks oso martzianoa dela telebista irekian, eta garai hartan, eta rehearsals horiek ere alaxe direla gaur egungo gure panoraman, ez da? Rehearsalek ez du parekorik. Baina pasada bat da, niri asko gustatzen zait. Eta beste bat badago, ez dut gogoan izena, emakume bat, New Yorken zijoana, eta gauzak aukeratzen zijoana, nola zen, bai, martziana da hutsa zen, nola zen? Bai, emakume nagusi baten atzetik zijoan, New Yorken zehar, eta emakumea zen izugarrizko personajea, izugarrizko erokeria zen, oso gauza atsegina eta divertigarria. Pakita Salas, ere aipatu behar dugu dokumental faltsuari buruzari garela. O sea, después de toda esa era... Eta la amabilidad ere bai. Hau, ez dakit, hor badago nolabaiteko erreakzioa, behar bada argazki buruzari ginela lehen, ez da? Esaten genuen, hor badagoela mendearen hasiera bat, krudeltasuna, gizon zailak ikusten ditugu, antieroiak, hau da, hor ikusten dugu gustatzen zaizkigu nolabaiteko kabroi horiek erakargarriak dira gaiztoak direlako, eta gaiztakera egiten dituzte, baina gustatzen zaizkigu. Eta hor badago sumaren lan bat, nahita egina ideia horrekin, ez? Pertsonai batzutan, hor badaude pertsonaia atseginak, eta Pakita Salas paradigmatikoa da. Bai, eta superstarren ere, bai, esango nizuke, Mundu guztia zain zegoen, ikusteko zer egin genuen, zein zen ikuspegia, eta zaila zen tonua, Natxok, Mariak eta Klaudiak aurkitu zuten tonua eta ikuspegia. Hor kontua da hurbiltzea. Esaten zigun, Natxok nahi zuen atal bakoitzean pertsonaiaren ikuspegitik hurbil egon behar genuela eta hori egia absolututzat hartu behar genuela. Eta beraz ezin dugu epaitu. Zuk 2000 urtean kontatu zenuena 100% egia da. Hemendik aurrera goazen hau filmatzera. Beraz, hor zaila da pertsonaiak ulertzea, garai hartako pertsonaiak. Eta Pakita Salasen kasuan, baina ni oraindik ez negoen suman, baina kontsumitzaile gisa, eta aspalditik ezagutzen ditudanez, nik uste dut hori dela neurri handi batean euren unibertsoa, Los Javisen unibertsoa beren egunerokotasuna, bai oso begiona dute. Jakiteko zer egin behar duzun une bakoitzean, zer sensazioa egon daiteken, ez da? No sé cómo lo hacen, la verdad, o sea, trabajo con ellos. Bai, nik ezak nola egiten duten, haiekin egiten dut lan, egunero, eta nik, produktorekin egiten dut lan, eta saiatzen gara, proiektu guziak bizirik mantentzen, eta, intuizioz jokatzen dute, badakit hau oso errepikakorra dela, hala esaten dute eurek ere, baina lan horretan, holaxe dira, oso ondo, hau sartuko dugu, baina zuk ere egin duzu haiekin lanik. Ez, zuzenean ez, oraindik ez. Oraindik ez, beti dago aukerarik. Nik uste nuen baietz. Bai, gertatuko da, oraindik ez. Oso ondo, pultsua, oso ondo hartu duten beste gauza bat da fedearena. Hau da, Los domingos estrenatuko da Laura Ruiz de Azuaren filma, eta bertan fedearen gaiaren inguruko hausnarketak egiten dira. Eta ohartu naiz,
milurteko honen eta belaunaldi berri hauen kontua dela, fedea badatorrela, badirudi jainkoa hemen big time etorreko zeigula, Jesu Kristo. Eta ikusi dugu, aurreko belaunaldiek, tradizioa eta imposizioak, batez ere tradizioa, baztertzen zen, hemen gaudenok behintzat, inertziaz jaio gara, hau sinesten da, eta gero zuk ikusiko duzu, nahiz eta ez bere horretan imposizioa izan, eta zuk zer egiten duzu, uko egiten diozu, horri, normalean, denek ez dugu berdin jokatzen, orokortzen ari naiz, baina gazteak normalean, uko egiten dio, eta orain, badirudi alderantzizkoa gertatzen dela, hezkuntza laiko bat jaso ondoren, fedea besarkatzen duten, eta batez ere kristautasuna, eta oso modu berezian gainera. Eta hor, badakigu la Mesias hor dago, ezta? Eta fedearen abitotako, eta hor, la llamadan ero ikusten da, ni haiekin hasi nintzen lanean, ja dagoeneko la llamada egiten ari ziren, antzerkia momentu horretarako, eta ez zaukaten zer. Ni iritsi berrian nintzen, eta, ezagun bat geun elkarrekin, eta zentzu, egingo duzu antzezlanerako teaser bat, eta ni galetu nien, zerren buruzkoa da, dei bat jasotzen duen, sentitzen bat, eta ez tegi ezango, ez bai egiten, jainkoaren deia, ez da telefono deia. Eta, nik oso laikoa den hezkuntza jaso dut, eta ez nuen ulertzen dei hori horretan, eta nola deia, nola la llamada hori. Gero, erakutsi dute la llamada produktuarekin, nik ez nuen ulertzen, benetan diot, ez nuen inondik ere ulertzen, baina gero estreinaldia ikusita, nik egin nuen alako teaser moduko martzianada bat, eta, baina haiek zuten ikuspegi horrekin, konektatu zuen, eta gero antzerkia ikusi nuenean esan nuen, ara, nola unibertso hau bihur daiteken beste unibertso bat. Era bat tradizionala den zerbait ekar daiteke popera, eta, errespetutik. Eta la Mesiasekin ere, behar bada, txanporaren beste aldea izango litzateke, hor, ikusten da, fedeak daukan alde txar hori, kaltegarri hori, bai. Alde bata eta beste ikusten dira, baina badute komunean alderdirik. Errespetuz egiten da, maitasunez egiten da, eta beraz, sar daitezke, gero irtenbide zaila duten labirinto horietan, ze hor, ez da berdin epaitzen. Bai, garai honetako da, izan ere, 80an hor epaituko zen, erabaki bat egongo zen, bai, argi dago. Gaztei begira gaudela, Xabi, ikus dezagun gure ikusleen fragmentazio hori. Azken 25 urte hauetan banandu zen, ja, ahaztu, mediko de familiak zeukana audientzia hori, edota denak telebista berari begira geunden garai horiek ahaztuta. Hor, badago elementu bat komuna dena. Hau da, saiatzen gara gazteak esertzen, ez dugu, joan egingo dira gazteak, baina gazteak inoiz ez dira telebistari begira egon, ahaz dezagun ja. Baina badirudi zuk badituzula, arrakastatxoak izan diren produktuak. Eta batez ere nerabei begirakoak, young adults deritzen horiei. Eta behar bada adinagatik ikusi behar ez dira ikusi dituzte, baina hor badago, eta segmentu bat. Nola ulertzen duzuzuk hori, gainera badauka alderdi komponente musikala, komedia, krimena ere. Nola iritsi zara hain eskorrak diren publiko horietara gazteen gana? Badirudi plataformek uko egiten diogula sarriten edo dietela gixorretako produktu eta gero audientzak erakusten dugu oso funtzionatzen duela. Netflixen ikusiena den pelikula orain K-pop, da, bai, las guerreras del K-pop, pentsatzen dut gazteek ikusten dutela, eta behar bat da 40 urtekoek, bai, baina badirudi plataforma ikoste egiten zaiela, produktu horietan sartzean, edo eta produktu serio horiek eskaintzea, baina gero badakigu emaitza interesgarriak dazkatela. Hemen, zorionez, ETBek publiko gaztearen aldeko apustu egiten du, euskaraz kontsumitu dezan,
eta hor badago, presio moduko bat, hemengo publikoak ere edukia behar duelako, eta beraz oso ondo funtzionatzen du. Behar bada, eduki falta bera da, hain ondo joatearen arrazoietako bat, azkenean besterik ez badago, hauxe da. Baina helduago ere gustatzen zaigu, gero, desagertuta seriean, esate baterako, 2 hizkuntzetan egin dugu, bata Netflixerako, eta bestea ETV-ko primeran plataformarako. Eta primeranen hauxe izan da historiako serierik ikusiena. Eta 18-30 urte bitarteko publikoari bideratu da, baina Netflixen ere askotan egon da top 10 horretan, eta publikoa helduagoa da. Nik gogoan dut, nola behin kalean nengoela, ez kontide batzuk oso helduak zirenak, takataka zeramatenak gelitu egin duten, eta zuzu zara, serie egin duzun hori, eta bai, ara, eta esan zieten, nola bukatzen da? Zane, hori ezin dizute esan. Barkatu, astero emititzen da, eta egolen ez iritsiko. Ez nion esan, nola bukatuko zen. Baina, adinekoak ziren. Bai, eta hor, lotxaren kontzeptura itzulita hor badago, nolabaiteko lotxa, esaterako, eliten lehen demoraldia, astebetean irentzi dut esateko, badirudi hori ere, nolabait edentzia gaztea dela, eta ez dago ondo, hor gaude, negu demografiko batean, eta orain badirudi hor piko goiek agertzen zaizkigu, eta batek funtzionatuko du. Bai. Bada beste titulu bat, nabarmentzen dena garai hauetan, eta hizketaldietan ere sarritan aipatu da, Black Mirrorren fenomenoa. Badirudi hauxe dela gure aroaren Cassandra. Galdera bat egin behar dizuet. Distopiak ikustari beldur hartu diogu, izan da distopiak betetzen ari dira bat abestearen atzetik. Bai, nik uste dut batzuk Years and Yearsen ikusi ditut eta bete dira. Niri Years and Yearsek bizitza izorratu zidan, argi eta garbi. Serie ikusi nuenean, hor bageneukan, eta ikusi egin behar genituen, eta amaitu nuenean, esan nuen ez nuen ikusi behar. Ez dakit ikusi duzuen, bai. Gertatu dira gauzak. Eta gertatzen ari dira beste batzuk, eta gogoratzen baduzu zer falta den oraindik, zergatik bai, hor gainera amonak herrietan egiten zuen, zergatik egin duzu, zergatik jokatu duzu, bai, ni bigarren kapituloan nago, oraindik, etxere itxiko naiz, eta ikusi nahi dut nola bukatzen den. Nola bukatuko da gure bizitza gaizki, ezta? Bai, gaizkiari naiz pasatzen. Izan ere, Simpsonseko edo Saturday Night Live-eko txiste batean bizi garela badirudi distopia guztiak petatzen ari direla. Besteak beste, gogoan daukat, hor Battlestar Galactic hori, 70ko serie hori, 2000 urtean ere berriro berregintzen, baina hor aipatzen zen, makinen irautze torriko zela, eta makinek, gaindituko gintuzela, eta bar, orain galdetu behar dizuet, zer iritzi duzu, adimen artifizial sortzaileari buruz. Aurrera, bakoitzak bere iritzi izango du. Nik oraintsu arte, nik ez nekien nola funtzionatzen zuen chat GPT-ek. Eta ikastara bat egin nuen, eta zute, zu galdetu chat GPT-ri, gazteenek esatzen galdetu, eta nik, chat GPT, tira. Txantxan artean, ez duzu Terminator ikusi, ala, zer dena esan da dago horrekin. Ez da, hainbeste egin beharratzera. Nik ez dakiz gertatuko den, ez daukat ideiarik ere. Beldurra ematen du. Izan ere, produktore gisa, gu momentu askotan ez dugu aktorea lortzen, ez dugu enbeste gauza lortzen, eta adimen artifizialak zer nola egiten duen ikusten dugunean, nola 500.000 arazo, eguneroko arazo, konponditzaken adimen artifizialak ikusita, bai, eta distopiak bete egiten dira. Eta hori da, eta distopia txarroiek, Regreso al futuro, oraindik ez dauzkagu zapatila horiek, ona ez da bete, baina txarretik dena hemen daukagu. Regreso al futuro 2, hor, bakoitzak bere pantalla dauka, afaltzen ari zirela. Hor, pixka bat, korapilatxoa zen, baina hori bai bete da. Bai, baina patinete hori egan egiteko ez dago. Ez, baina txarra errazago betetzen dauna baino. Ben Affleckek badauka bideo bat, birala egin da nire timelinean behintzat. Bai, benetan.
Bueno, baina Ben Affleck beti egiten, errazten bakoitzan egiten da birala, bueno, ez dakit, Dena birala egiten du. Bai, hainbeste bideo txoro ikusi nituen, eta gero, bueno, izketari batean galdera egin zioten, eta esan zen, bueno, berak, esate zuen, Terminatorrela ikusi dugula. Asko hobeto, adierazten zuenik baino, segurenik, baina kontatzen zuen berak, gertatzen ari direla, hainbat gauza, eta beste gauza asko, gertatuko direla, badira, zinemagintzan oso teknikoak diren lanak, postprodukzioa, ikusentzunezkoetan, VFX-a, eta bar, eta noski, lehen, pertsona hoiek oso pixuzkoak ziren, eta aurrekontuaren zatean di bat gastatzen zen, katearen zati horretan, eta orain, harin egin daiteke. Eta horri frenoa jartzea, ez dakit nik uste dut, eta pentsatu nahi dut proiektuaren alderdi sortzailea zaila izango dela ordezkatzen. Paul Schrader gidoilariak esaten du, ez. Bera da munduko pertsonarik amargatunetako, badakigu oso aurritxarrekoa dela. Zoragarria, baina aurritxarrekoa. Eta aste honetan esan du. Zuk uste duzu Robert Redford axola zaiola zuk zuri zer irizten diozun, justu Robert Redford hildenean azten. Oraintxe bertan ez du axola zer izan ere makina batek esaten du hobeto idatzeko duela. Berak esaten balen badio urrengo atala idazteko, hobeto egiten duela makinak. Berak probatu omen du, eta claro, berak erretiratu nahi du, eta Paul arabera, armak entregatu beharran gaude. Nik uste nuen alderdi sortzaile horretan salbu geundela, baina eskatu zidaten probat egiteko, eta eskatu zizkidaten desaparecido den gidoiak, eta nik ez nuen elikatu nahi munstroa, eta hasieran ez nuen nahi, baina, azkenean erori nintzen, eta esan zite, galdetu jozu pertsonaiaren profil psikologikoaren inguruan, eta hor, esan nien, aztertu gidoiak intentsitatearen arabera. Eta gero esaten zizuten batean, galdetu nola betuko zenukeen. Eta oso gauza logikoak ematen zituen. Nik ez nituen aplikatu, nahi, baina arrazoi zuen. Esan ez dut egingo, baina oso analizio hona egiten zuen. Eta ez genizkion 8 gidoiak eman, 6 eman genizkion bakarrik. Eta aurre ikusi egin zuen zer gertatuko zen 7 eta 8 ikusten oso originala zela, baina makinak asko zekien. Behar bada, ni itxaropentsu nago eta ez dut egia ikusten, baina uste dut sormen mundu honetan, esku hartan daukaguna ikusitan, makinak, batetik, bultzatu behar gaitu bikaintasunera, haratago joatera. Eta aurre ikusi ezin daiteken hori bilatza, hau da, pizgarritzat erabili behar dugu. Eta, batzuetan zaila da, inertziei aurre egitea, baina Paul Schrader batu dugu eta behar bada, makinak berak egin dezake Tarantinoren film bat, baina ezin du egin Tarantinoren urrengo filma. Bai, horixe zioen Ben Affleckek berak ere. Azkenean kopiaren kopiatik elikatzen da, eta hor badago teoria bat, azkenean badiru dena kopiaren kopia izango da. Baina oso zaila da, gutako bati orain Kill Bill bururetortzen. Makinak Kill Bill bat sortzea. Kill Bill hobeto egitea, baliteke. Igual hobetu dezake. Etorkizunean ikusiko dugu zer den oinarri batean gainean lan egitea, behar bada, existitzen den zerbaiten gainean lan egitean ongi perfilatuko du, baina zerotik sortzea ez dakit oraindik ote gauden, Eta ikastarotxoan esaten zidaten gauza bat. Hemen dagoela, esaten ziguten. Ez dagoela hori geldiarazterik. Eta parte hartzeko eta kontrolatzeko modu bakarra parte hartzea dela. Hau da, nik orain arte esaten nuen, ez dut ikusi nahi. Eta hemen dago, orduan, aukera bakarra da elkarrizketan sartzea eta gu geu sortzea. Hau, elikatu da tresna horren jabeak aberasteko, kontuan hartu gabe egiletza eskubideak, hau da, hori dena idatzi duen pertsonen eskubideak, kontuan hartu gabe, noski. Hau da, hor egiletza eskubideak ordaindu gabe testuak lapurtu dituzte,
Eta behar bada, auskalo, bai, Paul Schraderrek ere referentzia gisa balio lezake, ez dakigu. Ze software espezifiko bat edukitzea gidoia kopiatzeko, ba, deitu eta salatu itzazu, ezta? Nik Miyazakiren dibujoekin pentsatu nuen. Pentsa, 80 urteko pertsona bat zara, unibertso zoragarri bat, sortzera eman duzu bidizio osoa, eta gaur egun zure edozeinek, zure lenguzu, Jose Luisek Txigiroren marrazki bat egin dezake, ez da? Ba ez. Miyazakiri eman diote dagokion guztia, berea da, Denborari gabe gelditzen ari gara, eta gauza ugari ditugu, Adibidez, hibridazioaren kontua. Hori beste elementu garrantzitsu bat da. Ezakit, ekartzen dizuete gogora tituluren bat, ideia horrek, ez bakarrik generoek, gaiek, baizik eta iraupenak. Noski, orain, badau ditugu drama batzuk, 30 minutukoak, komedia luzeak, eta Ally McBeal, adibidez, eskandalua izan zen, komedia bazelako eta ordu beteko bazelako, sitcomen austura eta berreskuratzea. Eta bestalde, zuri ere esaten izun, Xabi, hor badago zerbait, zure kasuan adibidez, eskualde mailagatik edo lurralde mailagatik, hor globalizazioa, ez? Eduki konsumoen globalizazioa. Hasieran aipatzen genuen estandarizazioa dagoela ereduan, eta galdera da, ez dakit, lurraldeak zabaltzerakoan irabaztei ote dugun zerbait edo denok gauza bera egiten ari ote garen. Ongi dago, gauza ona da, baina Borgen adibidez da fikzio batzuen, Borgen da fikzio batzuen oinordekoa, ez da? Ez dakit beraz horregatik zerbait irabazi dugun, zerbait galdu dugun, esaten duzun hortan, badago zerbait lotura duena, mundu global honetan daukagun zerbaitekin, adimen artifizialarekin, eta bai. Egia da, oraindik ere kasu gehiago egiten diogula, gurea dela pentsatzen dugun zerbait baldin bada, gure lagunaren antza badu, kafetegiak Azpiko tabernaren antza badu, etxeak gure etxearen antza badu, eta hori garrantzitsua da. Hau da, egiazkotasunaren parte hori ez da, eta gauzak lekukoak, bertakoak izan daitezela itxura batean ez da, eta jaun adult, adibidez, ETB-en ekoizten duten hori horrelakoa da, horrek zerikusi handia du aipatzen dudan honekin, identifikatu egiten zara izateko modu horrekin, egoteko modu horrekin. Naiz eta Borgen existitu, Borgen bat Espainian egin ahal izango bagenu, edo antzeko zerbait, arrakasta izango luke. Ze Borgen bikaina da, baina daniarra da, Groenlandiara joaten da, emakumea, oso urruti, oso gelditzen zaigu, eksotikoa da, baina hurbiltzen badizute, noski funtzionatuko lukela. Erreferentzia bat daukala? Bai, baina beti dago beste buelta hori, ez da? Guk bluesen adibidez ikusiko zenuten El productor de hierro, Cien con vistas. Hau da, nordikoek egiten dutena hori da, eta thriller ilunetan ikusten dugun hori hain zuzen ere. Bai, urtean 20 egiten dituzte. Espainiako serietan esaten dute, dena ez da Madril, ez da, dena Gran Biako plano horiek etengabe. Bai, hori da, eta horrek balioa du, hau da, ikustea zure antza duen pertsonaren bat, zu bezala hitz egiten duen norbait, zure antza duen norbait, antzeko kezka dituena, iruditza balioa dela hori. Dena nahiko antzekoa bada ere, bai, iruditzen zait horrek baduela erakarpena. Eta amaitzeko, eta gero minutu batzuk utziko ditugu galderetarako, ez dakit ondorio gisa edo, saioa ixteko. Lo que hablábamos antes. Eguneroko saioek izugarrizko arrakasta dute. Latinoamerikako serie horiek, Xonak izugarrizko arrakasta du, Irekian, Ordainpekoan. Berriz,
Friends etengabe konsumitzen jarraitzen da. Ez da inoiz bukatzen, beti dago ikusienen artean, 20 urteko jendeak oraindik ere ikusten du, ez da erori. Seinfeld ez. Schultzek izan zuen beste boom handi bat pandemian, batean modan jarri zen, aste honetan, El Inocente serie atera da, Antena 3-ekoa, izugarrizko gailurra jo du plataforman, eta gero beste fenomeno batzu ditugu, adibidez The Pitt. Nire iritziz kombinazio perfektu bat da. Hemen dugu gaurko telebista eta telebista tradizionala, drama mediko bat, baina berriz ikusi daitezken atalak, ez da? Beraz, bai, urrengo kapitulua ikusi dezakezu, bai noski, bai? Hau da, estrukturalki ongi ekarria dago eta gainera plataformak ari dira zuzeneko emanaldien eskubideak ordaintzen. Eta gainera, publizitate jartzen digute, gainera. Beste gauza bat, nik gidoigintza erakusten dut unibertsitatean. Azken 15 urteotan irakasten diet iragarki pausak edo iragarki atsedenaldiak sartu ditzaten gidoietan irakasten diet, hori beharrezkoa baita. Hau da, atalak berregituratu behar ditugu iragarkiak tartekatu ditzaten. Telebista tradizionalean zaindu egiten zen. Bai, eta berriz zainduko da, ze strukturalki zu jakiten baduzu iragarki bat datorrela, jendeak alde egin ez dezan, hori egituratzen duzu. Bai, hau da, recap horrekin, bai, eta baina benetan telebista berrasmatzen ari gara. Ezakit, beste adibiderik etortzen zaizue? Urte asko dela, Elena Neira rekin, eztabaidatu nuen Netflix iritsi zenean justu. Netflixen oso gauza guaiak ekarri zituzten, eta merkea zen, batez ere merkea zen. Ez zegoena iragarkirik, seriak osorik ikusten zenituen, ez zenuen zain egon behar, ez zuen parekorik. Eta gero, zure lagunak bihurtzen ziren, familiako bihurtzen ziren. Eta Netflix da gaur egungo CBS, telebista generalista da. Baina hasieran hasi zenean gogoan duzue, gauzak probatzen ari ziren. Eta batean kontratatu zituzten autoreak eta zinemagintza india egin zuten, eta hori guztia. Eta ni berarekin eztabaidatzen nuen, esaten genuen, konturatzen direnean publizitaterekin zenbat galtzen duten, ez dute publizitaterik jarriko, ze konsumoaren kontra doa, bai, baina nik esaten nion, bai, enpresa bat da, dirua bilatzen dute. Bai, horrela zen pixkat. Eta zergatik utziko diozu dirua irabazteari, dirua irabazi baldin badezakezu, ezta? Noski baietz. Telebistan dirua irabazten zuten. Bai. Hau monetizatu behar zen, ezta? Bai. Horiek ematen zuten, pezeten truke duroa. Duzue zerbait komentatzeko gogorik, parte hartu nahi duzue, elkarrizketa honetan, zerbait galdetu nahi diezue? Ez duzue zer aipatzerik? Zerbait azu zaigu? Badago 1000 urteko berri honen ezaugarriren bat, aipatu ez duguna? Bai, esaigu zue, aztu duzue, hau edo bestea, ez? Bueno, jarraitu dezaket, ni jarraitu dezaket. Beste gai bat. Ez zaigu denbora asko gelditzen, baina begira, kontxi animatu zaigu, adibidez. Emai duzuen mikroa. Gracias por la charla. Eskerrik asko hitzaldiagatik. Egia da, horrelako solasaldiaetan iraganari buruz hitz egiten dugunean beti oso nagusia sentitzen naiz. Horriblea da. Galdetu nahi nizuen. Zuen lanak ditut buruan, arko honetan ikusten ditugunak, izaren kasuare bai. Eskolak emate dituzu eta horrek noski, gerozetan nagusiagoa zara eta zer ikusi duzue desberdina, hau da, zer egin daiteken, zer kontatu daiteken, gauzen harrera nolakoa den, ez da? Alde batetik, sentitzen dugu gaur egungo belaunaldia iregiagoa dela, toleranteagoa dela, eta bar. Anitzagoa ere bai, eta aniztasunaren arazoa Espainiako telebistak oso gaizki konpondua dauka, ados nago. Baina
sensazioa dugu serie horietan gauza batzuk ezingo liratekeela kontatu edo egin. Nola ikusten duzue? Dinamika hori, guk sentitzen dugu mundua hobeto dagoela, ikusentzunezko mundua hobea dela gaur egun, baina hanka sartzeko beldurra ere badago, Sare sozialetan gero zigortua izateko beldurra adibidez, eta gai horrek ongi islatzen du denbora benetan nola igaro den, ezta? Mahai honetan aipatzen zenutena. A ver, es cierto que en su... Tira, Suman gure ekoizpenetxean badugu joera, ez estandarizatuta dauden edukiak bilatzeko, gauzak narratzeko, kontatzeko, modu berriak bilatzeko, istorio berriak. Eta Sumaren kasuan, gauzek funtzionatzen dute los Javis direlako. Gaur egun arte frogatu dute egiten dutena, ez dena, baina egiten dituzten gauzetako asko, ekoizle gisa, zuzendari gisa, lortzen du funtzionatzea aspektu batean zein bestean edo guztietan. Eta egin dezakete zerbait ikuspegi nahiko autorala duena, eta izan daiteke crossoverra edo mainstreama. Eta haiek hori egiten duten bitartean, hori lortzen duten bitartean, horre dakartzan, estrategiekin, los Javisekin, hau da, proiektu aukeratu, saldu, ulertu behar dute, nola egin proiektuaren pakatxin, zeintzu dira kameoa, zeintzu dira aktoreak. Hau da, hor sartzen dira, implikatzen dira marketingeko prozesuan ere bai, proiektuen promozio indarra ere egiten dute. Horrek denak funtzionatzen duen bitartean, gure kasuan, gauzak erosten, gauza arraroak erosten jarraitzen dute gure bezeroek. Baina hori ez eta alde guztietan gertatzen. Gure kasua burbuila bat da, eta ni oso pozik nago horregoteagatik, ze inditzaket proiektuak asko gustatzen zaizkidanak. Baina iruditzen zait salbuespena izan daitekela, eta haiekin du lotura. Hori egiten duten bitartean izango dute, eta los Javisek esaten dute, funtzionatzen duen bitartean egingo dugu. Eta entregatzen duzunak ez badu funtzionatu behar duen aspektu horietan, kitxo, ez digute zer gehiago erosiko. Gauza rarorik erosiko. Eta eskatuko dizute, plataformek edo erosleek, pentsatzen duten hori eskatuko dizu. Ez dakit erantzun dizudan. Bai? Tira, nik uste dut badagoela beldurra. Hanka sartzeko beldurra hori, existitzen dago, adibidez, hemen gure ekoizpenetxean kontzientzia badugu, da mezuak bidali nahi ditugu, adibidez goazen serian publiko gazterako da 2018-2019 badugu trans den personai bat, mutil bat, eta hor aurrentzako seri bat da. Eta berbada Disneyek eluke hori onartuko, ETB-ren konplizitateari esker guk bai. Eta horrela gai asko lantzen ditugu. Eta badago beldurra, bai. Hau da, ea gaizki egin barrote dudan, ez da? Hau da, eta guk positiboa izan nahi dugu, mezu bat bidali, eta behar bada hankasartu bukaeran, gertatu izan zaigu. Eta behar bada elkarte batek idazten dizu, eta zu borondate hona egin duzu, baina mezua bidali duzu, eta ez du sortu zuk nahi zenuen eragin hori, eta hori gertatzen da. Eta orain munduak beldurra ematen du, kontrako norabidean ari gara aurrera egiten. Jimmy Kimmel lanetik bota dute txiste bat egiteagatik. Iruditzen zait zerbait hobea lortu dugula, baina badugu arrisku bat. Hau da, hobea izango den hori gatazkatsua izatea eta atzera egitea. Eta beraz badugu beldurra lur batzuk zapaltzeko, beste aldera pasatzeko. Estatu Batuetan adibidez, mehatxatu egiten dituzte. Trumpen azkena hori izan da. Hau egiten duzue, edo emititzeko lizentziak kentzen dizuegu. Beraz hori ere hor dago, nola ez? Bai, Kontxik esaten zigun hori, berak ere jakingo du noski. Proiektuen kudaketan, plataformetan, edukiaren kudaketan beti dago tensio hori, beti izan behar duzu nolabaiteko oreka bat. Funtzionatuko dizuten gauzen alde apustu egin behar duzu, eta prestigioa edo emango dizuten beste gauza batzuen aldere, bai. Edo, nolabaiteko trascendentzia izango duen zerbaiten aldere, bai. Kontuan hartuta, inork ez duela jakiterik zer funtzionatuko duen eta zer ez. Lehen anatomia de Grey aipatu duzue. Nik gogoan dut askotan aipatzen genuen pasilloetan eta lankideekin.
hori izugarri txarra da, serie hori, ez dakigu ez da, non jarri ere. Eta batean, historiako, gure plataformean eman inoiz gehien ikusien seria, ez da? Izan da. Beraz, imaginazazue, hori bukaeran ikusten duzunen badakizu, baina beste maila batean, erabaki behar duzue, goiztierra den fase batean, imaginatu zein zaila den, ez da? Hor, badago puntu bat, esate baterako hor, nagusiek edo da, erabakiak hartu behar dituztenek, eurek egin behar dute. Esate baterako, Xabinen ibilbide zuten beste ezagutzen, baina sumakoa bai, eta hor, erabakiak hartzen dituztenek apustu egin behar dute, ausardiaz jokatu behar dute, eta batzuetan, jakingo dugu, ongi ateratzen bada, berri honak ekarriko dizkigula, eta behar bada, dena ez da ondaterako, eta hor, gaizki aterako da, baina horrez daukagu inolako orakulurik ez gertatuko den aurreikusiko duen adimen artifizialik. Gu saiatzen gara osagai guztiak hor jartzen, eta saiatzen zara noski, porrotaren osagai horiek kentzen, baina, lo soprano aipatu dugu, baina, eta beti egongo da atal bat, norbaitek erabaki ahalmen bat izango duen, eta ark erabaki beharko du apustu eginela ez. Eta behar bada apustua eginda, dena ondo aterako da, denak forma hartuko du. Beti dakigu, elementu batzuk ondo funtzionatzen dutela, besteak ez, eta esperientzia duten lantaldeek ere hori egiten dute. Azkenean saiatzen zara, ilun horiek, itzal horiek kentzen apustu horretan. Baina beti egongo da, erabaki momentu bat, eta osagai bat izango du, eta behar bada ez dugu ezer kontatzekorik izango urte horretan, edo eta erabakian arabera lamesbiaz bat lortuko dugu. Uste dut, orain txaipatu den hori ezinbestekoa da. Hau da, arriskuak hartzen dira, eta pentsatu behar zenbaterainoko arriskua hartu dezakegun, eta erabaki ahalmena duten horiek ere presio handia jasatzen dute. Eta askotan, presio handia jartzen dugu baita idazleok ere. Nik nire kutxean hainbat gauza dauzkat, baina ez dituzten nahi. Nirea orokortzate jotzen dut, orokorra balitz bezala. Hau da, ez du inork horrelako apusturik egin nahi, eta hori gertatzen zait, ez duzu flipback nahi, nik flipback egarriko banizu, muturrera botako zen idake atzera, adimen artifizialekin ere gertatzen da, inork ez daki zer izango den urrengo flipback, nik flipback berri bat egin dut, urrengoa. Eta zentzu horretan, arriskua hartzea ezinbestekoa da, eta Kontxik ere, aipatu du aniztasuna. Nik hori garratu nahi nuen idei hori, erabat ados, Kontxirekin, gainera, prozesua ere horrelakoa da, eta Kristinak ipatzen zuen beldurrekin du zer ikusia. Guk gaiak mai gaina jartzen ditugu eta batzuetan gaiek ez dira iristen. Gai horiek polimikoak edo gutxiago izango dira, baina hor badira, narratibak ere, ausardia sartu berenak, eta behar bada, struktura batzuk ez dira ulertuko, flashback batzuk ez dira ulertuko, eta modu kronologikoan egin behar da iristeko. Eta horrek egiten du azkenean serieak ausardia gutxiago izatea, interes maila baxoago izatea. Eta, behar bada, oso fidagarriak diren autoreekin funtzionatzen du, baina sarritan 1989an guk, zer egiten zuen urgentzia 90 esaten zuen, kapitulu bat egingo dugu, eta hau guardia bat da. Eta amaietek hasiko gara, eta azkenean amaiera elkartuko da. Eta, horrelako, erokeriak egin dira, eta ez dugu zertan helikoptero bat sartu behar mediku baten besoa mozteko. Egin daiteke, flashbacken bidez, eta baina ez da onartzen. Hori hemen ez da onartzen eguneroko ikuslak ez duelako horrelakorik nahi. Eta gero, hartzaileari dagokionez, eta belaunaldi beldien sentsibilitatea kontuan hartzea ere ezinbestekoa iruditzen zait. Belaunaldi berriek estimuluak nahi dituzte. Eta hemen, beti esaten da gazteek ez dutela ezer jasaten, intoleranteak direla eta hori erabat gezurra da. Haien alde egin beharrean nago hemen. Eta badirudi, esaten da, egongo sensibilitatearekin zer ikusik ez duen guztiak ukatzen dutela, baina hori gezurra da. Eta badirudi orain, gazteak denak iazko eta aurrekoekin batera biltzen ditugu, talde beren ditugu, baina lehengoak dagoeneko helduarro ere itxi dira. Eta nabaritzen ari naiz, azken 2 urte hauetan, batez ere pandemia aldia eta gero, hipersentikortasun garaia amaitu dela. Eta orain, bagoaz, aurrera, eta orain gazteek provokazioa eskatzen dute. Eta gure 70ko hamarkadara ari gara itzultzen orain, nahi dituzte arriskutsuak diren fikzioak, umore beltza, astakeriak.
hori nahi dute, eta hori astero ikusten dut nire klaseetan. Hori nahi dute. Duela urte batzuk esan zuen, nire sindikotasunaren kontra doa. Bueno, orain nahi dute, provokazioa bilatzen dute. Eta normala da. Normala da. Ez gaude gilea den, momentuz behintzat. Gurutza ditzagunatzak. No, nada, que es verdad que con el tema de la diversidad. Aniztasunaren gaiarekin, lotuta, hor badago, diversitatea, baina diversitate mota ezberdinak daude. Hala eta guztiz ere guregan, eta gure kasuan diversitatea izaten da beti gure helburuetako bat. Saiatzen gara gaien aniztasuna abiarazten, proiektuak, gero proiektuetan lantaldeetan ere, ahots gehiago ematen aniztasunari, eta gure helburutako bat, baina oso zaila da helburu hori lortzea. Sarritan horretan egiten dut lan, saiatzen naiz espazioiek irekitzen, eta gauzak egiteko modu tradizionalak hausten, infinituraino ez errepikatzearren, baina hor barne muga handiak dauzkagu, eta zaila izaten da horiek gainditza, baina erabat ados nago. Aniztasuna, horretan gaude. Venezuela behintzat, ez dugu azterketa hori pasa, ez dugu gainditu, baina horretan. Bai, nire 70 urteko amak ez du ulertzen zaten da, hori 25 urte zentzun dut, baina gaur egun 70 urte dituenak ikusentzunezko kultura zabala du dagoeneko, eta hori zen dute sarritan 70 urtekoek, behar bada hor gaude, hasierara itzultzen ari gara, beti gauza berezaten ari gara, ez dutela ulertuko, baina, bai, Kuenkarekin hori gertatzen zen, eta hor, 80ko hamarkada horietakoak dira, 70koak, bai, baina ja ez ditu, batzuk ez dituzte ikusiko, ja ez daude hor. Susan Harris ere aipatu dugu, eta Los Soprano ere, bai, ez, zergatik ez. Badago beste iruzkinik, ekarpenik, hor esku altxata dauka pertsona batek. Ez dakit, edo eskualtzata daukan, edo errebendikazio fascista bat egiten ari den. Hemendik ilunetan zaude. Bai, aniztasunaren gaiarekin jarraitu nahi nuen. Eta uste dut, lesbianen kolektiboa izaten dela invisibilizatuena, edo ikusten ez dena orokorrean. Netflixek, geia inguruko gai bat hartzen du, esateaterako orain ez zait etortzen, baina hor badago, hor belari handiak zezkan mutilo horren historia, nori izena zuen? Heartstoppers, hori. Primera, barkatu, belarri zabalak zituen mutilko ezgorren, idea, ulertu dugu, gustatu zaik. Hor, esateaterako serie horrek, hainbat denbora aldizen du, gehiak aurrera. Baina lesbianei dagokionez, egin zen vampiro lesbianen inguruko bat? De principios de los 2000 Bazegoen beste bat, ez dakit gogoratzen duzu 2000 urtekoan antzeko bat, ez dakit plataformetan dagoen, baina aurrendari izan da, Sugar Rush izena zuen, eta oso ongi zegoen, bai izena entzuna egite zait, baina, esaten badugu, lesbianak diren vampiro baten serie bat egiten da, eta kantzelatu egiten da, serie eta berehala mozten dute. Uste dut, kasu horretan plataformak gehiago egin dezaketela. Izan ere, gure buruak hor pantailan representatuta izatuta ikustea, baina gauza ederragorik ez dago, eta neskek ere hori nahi dute, eta iruditzen zaizentzu horretan, aniztasunean oraindik urrun gaudela, eta geldi geratu garela. Bai, ados nago, eta Xabik esan duenari kontra egin ez momentu honetan, 1000 urteko berri horren serie bat, zen, ABC Familyk egindako serie bat zen, orain ez zait etortzen, gogora zintzen, baina hor lesbianen gaia gertatzen nola izena zuen, hor 2 ama zeuden, gero bilatuko dut titulua. ABC Familyk egindakoa da, eta ABC-ren marka dauka. The SeaWorld ez, The Airworld hor bazen serie bat, zazpiden bola izazkona, ez, The Airworld kableko serie bat izan zen, baina nik gogoan dudan hori, The Fosters, horixe. The Fostersen,
bi emakumeen, bikote batek esaten zuen, eta aurrak zeuzkaten. Eta iraultzailea izan zen serie hori bere garaian, izan ere, Gosbik planteatu zuen hori, planteatu zuelako normalizazio bat agertzen zen, eta hor, estrabagantetzat jotzen zen dinamika hori islatzen zuen, eta hor saiakera bat egin zen, nolabait hor, Amerika konbentzional hori pixka bat iraultzeko, eta, kontserbazioetik dator, ze, The Airworld, ez dakit, etzen geratu iniziatiba lesbikorik The Airworlden agertzen ez denik, nik gomendatzen dudan serie bat, bikaina da, bai, oso ona, The Airworld bikaina da. Eso es nicho, ¿no? Eso no lo va a ver una señora de 70 años. Bai, baina benetan garrantzitsua da, ez dakit, igual bere nicho izango du, baina ona izan zen. Suman, eta niri, Javiek askotan zen dute, zergatik ez dugu egin lesbianei buruzko serie, eta nik ere ez dut ulertzen, zergatik ez dugu egin Boileren serierik. Baina saiatzen ari gara. Eta ez dugu lortu, eta ez dakit zergatik. Eta, lankide batekin ere hitz egiten nuen, Boilera dena bera ere, eta orain dela gutxi, autora aste batzuk. Eta publiko gisa, oso fidelak gara, jarraituko genuke, eta hor nitxo bat dago, eta jarraituko genuke, muturrera, 100%. Baina ez dakit guk badaukagu konbentzimendurik sendoena, eta ni hor egongo nintzateka astero, eta saiatzen ari naiz, horietazko, bai, egia da, lesbienek ejertzito oso, armado oso daukate, baina ez dugu lortu, eta saiatzen ari naiz. Claro. Ya. Claro. Ahí está. Erabaki hartzea da, azkenean. Nork hartzen du erabakia? A2, arrazoi oso duzu. Sí. Mikrofona mesedez komentarioetarako bestela etxe gusoinua iristen eta ezin dugu itzulpen zerbitzua eskaini. En esa incompatibilidad entre hombres cis gays y mujeres lesbianas cis también. Hor gogoan daukat, zegoela Modern Family-ko txiste bat, hor badago dokumental faltsuaren osagaia generalista da, sitcomekin erosten zuen, espazioak mozten zituen, eta, nik uste dut, serie bikaina izan zela, eta bere ekarpen handi egin zuela, eta hainbat elementu kontzeratzen zituen, 21. mendeko seriek biltzen zituztek, eta hor badago oso txiste on bat, kapitulu batean, Cam eta Mitch borrokatu, gatazka bat egiten dute, eta emakume gisako bikote baten moduan borrokatzen dira, eta hor badago interpretazio, orokortze bat egon zen, esaten dute, momentu batean, badago hor interpretazio bat, esaten den gehiak eta esbenak ondo moldatzen elkarrekin, eta ez da horrela. Eta hor egiten ziren hor bi zirkulo, hau da, emakume zisak gehi gizonekin ondo, lesbianak gehiekin ez, gaizki. Eta, ez dakit hori 80ko amarraliko beste serie askoetan ere gotatzen da, eta, oso ona izan zen Modern Family. Asko zentratu gara kable bidezko telebistan, baina hori izan delako, plataforma, eta normalkutza berri batzagatik, azken galdera baterako txanda egingo dut, Ez dago, horratzean badago bat, ez senyor animatzen, ederki ba. Honekin itxiko dugu, gera gintezke hemen, bainbat gai geratu zaizkigu, baina jarraituko dugu hizketan kaina bat hartuz, edo ardo bat, eskerrik asko natortzagatik, eskerrik asko zuei ere. Eta zoaz, zinemara.